Klima larrialdiak herria piztu du, eta Debagoiendarrek ere garbi dute ekintzarako ordua dela. Bereziki murrizketa eta berriztagarrien sorkuntza nabarmenduz. Hortik tiraka eta gaur egun munduak eskaintzen dizkigun aukeren artean, besteak beste energia komunitateen aldeko apostua egiten ari dira eskualdean. Energia komunitatea tokian toki energia sortzeko, erabiltzeko eta kudeatzeko modu berri bat da. Besteak beste, herritarren, eragile sozioekonomikoen eta tokiko administrazioen lankidetzaren bidez, energia sistema iraunkor, deszentralizatu, eraginkor eta kolaboratibo bat sortzen laguntzen duena. Energia komunitate batek bi ardatz nagusi ditu. Komunitatea sortzea. Burujabetza helburu, bereziki gobernantza eta parte hartzearekin lotua. Ekintza energetikoa. Helburu nagusi bezala, energia berriztagarrien sustapena eta kontsumo murrizketa zein efizientzia dituena. Energia komunitatea antolakunde demokratiko, ireki, parte hartzaile eta autonomoa da. Osatzen duten pertsonek kontrolatzen dute. Kideek, komunitatearen erabakiak ulertzeko eta hartzeko behar diren informazioa, ezagutzak, tresnak eta kanalak dituzte. Energia 0 kilometro da. Tokian bertan sortzen baita, eta 100% jatorri berriztagarrikoa. Sortutako argindarra sare nagusira doa, eta energia komunitateko kide orok sare nagusitik kontsumitzen du energia. Kontsumitzailearentzat ez dago inongo aldaketarik instalazio elektrikoan. Sortutako energia guztia tokikoa eta 100% berriztagarria izango da. Energia efizientzian eragiten du. Enpresa multinazionalekiko menpekotasun energetikoa murrizten da. Autokontsumituriko energiak aurrezpenak ekarriko ditu energia fakturetan. Tokian tokiko beharren araberako erabakiak hartuko dira, modu deszentralizatu eta etikoan. Pobrezia energetikoa bizi duten familiei laguntzeko tresna egokiak izan daitezke. Tokiko ekonomiaren garapenean ekarpena egiten dute, bertako instalatzaile eta gremioen aukerak areagotuz. Ez duten egutegi efektuko gasik isurtzen eta klima aldaketaren erronkari erantzuten laguntzen dute. Beste eredu bat posible da beraz. Gertutik ezagutu nahi?